gure herrian gaude. Bai. Nere herrian. Baina zure ere bai. Baita hori. Bueno, gaurkoan Yunes daukagu gurekin. Yunes, zer gehiago? El marhum. El marhum. El marhum. Eta Rafa. Eta Rafa, Bigarrena. beira. Yunes, antza, bueno, ikusten dugunez, zu marokiarra zara, izatez. Bai. Bai, ezta? Bai, marokiarra naiz. Duela hogeita bi urte iturri nintzen Marokotik lakuntzara. Zuzenean lakuntzara? Zuzenean. Ara! Marokotik lakuntzara, zuzenean. Duela hogeita bi urte. Mendik bi abete-beteteko ditut, hogeita bi. Gaztea zinen, orduan 20 urte inguru zen ituen? Etorri zinenean? Hogeita bost. Hogeita bost urte inguru, Maroko utzi, eta lakuntzara zuzenean etorri zinela. Lakuntzara etzuli. Arrazoi konkreturen bat izan zenuen? Bueno, nire emaztearen bila. Etorri zinen zure emaztearen bila, begira, hemen daukagu amodio histori bat. Gertalaike alderantziz ere, hemendik ara, Marokora, baino. Etorri zinen zu bere bila, ezagutzen zenuen ja? Bai, Marokon egon zen ONG batean, lan voluntario bat egiten, eta han ezagutu egin nuen. Eta handik urte batzutara eskondu genien eta etorri nintzen. Bale, orduan bertan ezkondu zineten? Bueno, beste historia bat da hori, embajada betartean, ezergatik ezin nuen etorri bizaua gabe, orduan eskondu behar nuen hemen etortzeko. Orduan egin ginuen eskontza bat embajada betartean, eta ez zen gauza normal bat. Apostu bat egin zenuen, Yunes? Ze, karo, onera etortzeko ezkondu beharra zenuen. Ba, ez zegoen beste aukerarik. Eta ongi atera zaizu apostua. Asmoa zeuken ginikoen asmoa, hemen etorri, ezagutu, hasi bizi itzen, eta gero ezkondu, baina, bueno, hainbat traba jarri dituzte eta ezin etorri ezkondu gabe. Zuk Marokon ezagutu zenuen gaur egun zure emaztea dena. Baina Marokon ez zenuen euskara ezagutu, edo bai? Ideiek ez. Ez zenekien hemen etortzen zinen herri honetan? Banekien existitzen dela beste kultura bat eta beste hizkuntza bat, baina ni betidanik pentsatzen nuen dialekto bat bezala. Ja. Eta hizkuntza ofiziala. Eta uste zenuen zela gazteleraren dialektoren bat edo ez? Espainia estatuan banekien espainola hitz egiten dela, baina ez nekien nondik dator euskara, ez nuke ideiarik ez. Orduan ja bazenekien hemen euskara hitz egiten zela, eta lakuntzara etorri zinen ezkonduta ja dagoeneko, eta okerrez banaiz, zure emaztea euskalduna da ere bai? Lekitxarra, bizkaitarra. Zorrotza. Bai, kontuz gero berarekin hitz egingo dugu, abez esaten duzu. Eskatuz guna bizi garen eta... Hori da, bakoitzak esaten du... Bakoitza bere ikuspigia, hori da. esaten dut pensatzen duguna. Eta zure emaztea euskalduna lekitxarra, oso euskalduna, eta orduan zuen artean euskara sartzen da. Bai, betidanik etxean egiten dut, lehen ez nikien ezer euskara buruz, baina beraiek bere artean beti euskaraz egiten dut. Eta orduan erabaki zenuen, nik ere ikasi beharko dut? Jarri behar nituen pilak ondo lortzeko, eta ez da bakarrik integratzeko, baina integratzeko ere, zertan ari dira hitz egiten eta... Claro, etzan bakarrik zure integrazioa baizik, eta zuri buruz kristoari dira esaten. Eta ni ez baldin banaiz arabiara hitz egiten, beraiek ere ez dago geizki aldiz batzuk edo ikasteko eta. Ikasi dute pixka bat zurekin arabiara? Badaki, ulertzen du gauza asko. Hitz egiteko pixka bat zaila, baina konversazio normal batean ulertu laike ideia nagusia. Yunes, hitz egingo dugu orain zure euskara ikaste horren prozesuari buruz, bai? Jarriko gara? Bale. Venga, bazen.
Parrez gai, Junes. Beti ripantxu. Beti, Beti. gauza polita da. Hori da, eta merkea gainera. Ba, eta doainik. Hori da. Junes, esan diazu, bazenekiela hemen Euskara existitzen zela, Bai, zer. eta ikasten hasten zara. Momentu batean esaten duzu, benga, nik ere ikasi behar dut. Emazteak bazekien, baina emaztearekin hasten zara ikasten, edo nola izan zen hasiera hori? Hasieran hitz batzuk emaztearekin, eta nire amaren arrebarekin, zeratik bizi da gurekin ere. Baina lastara nintzen haikan, Altsasuko euskaltegian, eta egon nintzen hiru urte hola, eta gero hezkuntza eskoletan Iruñean ere egon nintzen. Osea, 3 urte haekan, hizkuntza eskolan ere bai. Beste urte bat, baina ez da jarraian. Egon nintzen... Geldialdi bat izan zenuen, tartean. Zeratik zen erraza, lana, familia, denbora, eta beste gauzak ere, eta... Baina, bueno, denbora gehiena haikan. Ordu asko sartzen dira euskaltegian, baina, karo, horrekin nahikoa ez ere, bai? Ez? Euskaraz pixka bat murgiltzeko, edo bai? Etxegeteko oso ongi. Zeratek harreman ona dago, jende ezaguna, eta etxegeteko oso ongi. Gertzen dara da, nahi baldin baduzu ikasi arauak eta gramatika eta gauza horiek jarri behar duzu zure partitik. Esfortzu handia eskatzen du, baina edozein hizkuntza bezala, ez da? Edozein gauza, Edozein gauza, hori da, edozein gauza. Bizitza honetan edozein gauza esfortzu bat behar da. Euskaltegiko garai haiek nola gogoratzen dituzu? Ze gaztea zinen? Bai, orain ere gaztea zara, Junes? Bai, eskerrik asko. Behotza badiz ere. Hori da. Bai, zen badakigu euskaltegian nola dauden, por supuesto horrek kontu gutxierekin egin behar dute lan ikusgarri bat, zegoen euskaltegi txiki bat, gela ostuak, txikiak, eta baina, bueno, esforzo polita egiten ari dira eta emaitzak politak ere lortzen dira. Euskaltegian zinela aita izan zinen? Edo ondoren izan zen? Berehala, ni esan nuen, duela 22 urte etorri nintzen, orduan 21 urte eduki nuen. Esan nahi dut, zure euskara ikasketa prozesu horretan aita bilakatzen zara eta zure seme alabak ere euskaraz ezi dituzue. Bai, baina nire kasua nola nahi dut maintenduaren ere hezkuntza, denbora osoa nik bakarrik hitz egiten dut seme-alabarekin arabieraz. Ah, bai? Bai. Ara, amak euskaraz egiten du seme-alabekin eta zuk arabieraz? Bai, etxean hitz egiten ditugu arabiera, batua, euskara batua eta bizkaitarra ere, eta bai naparrokoa hezkuntza. Eta gero lakuntzarra ere, bai? Lakuntzarra, naparrokoa. Nekien, nik ezagutzen ditut zuen seme-alabak? Bai, badakite hitz egiten, eta gauza garrantzitsua, niretzako gauza garrantzitsua dela. Baina zuk frantsesa ere badakizu? Baita ere. Zenbat hizkuntza dakizkizu? Bueno, jakin gutxi, baina, bueno... Zenbat hizkuntzatan komunikatzeko gaitasuna duzu? Horrela esanen dizut? Bai, hobeto. Beraz, guk Marokon hasten gara arabe klasikoarekin, zergatik hitz egiten ditugu bi hizkuntza mota. Dialektoa, kaleko hezkuntza, etxean egiten duguna eta gero eskoletan arabe klasikoa, koraneko, musulmaneko liburuaren hezkuntza. Eta gero bideratze urterekin hasten gara frantsesarekin. Eta handik unibertsitate institutora erabakitzen dugu ere ingelera. Eta ingelera ere badakizu? Bueno, berruskuratu behar dut, pixka bat erdi ahaztuta daukat, baina pilak jartzen bali dut nik dut berriz harrapatuko dut. Euskararen kasura itzuliz, zuk egin zenitun urte batzuk euskaltegian, egin duzu hizkuntza eskolan ere denboraldi bat, utzia duzu ere bai, ikaste prozesu hori, baina okerrez banaiz berreskuratu nahi duzu, ez? Bai, pasan urtean egon nintzen urte, asmoa nuken kurtsu osoa egiteko.
baino koronavirus Ara. Txartu zaigu. madarikatu hori, pues utzi behar ginuen online egateko eta ez da hauze berdina. Eta ez dut lortu nahi dudan guztia. Claro. Zagatik ari nahiz rapatzen maila pixka bat pulita. Ez da ez egateko bakarrik, baino ondo Claro. nire akatsak zuzantzeko, akats gramatikoak eta... Zorrotza zara zure buruarekin? Ez, baina bizitza horroza da. Claro, Bizitza zuk zorrotza da. komunikatzeko gai bazara, euskaraz komunikatzeko gai, eta zuk egin nahi duzuna da hori hobetu. Mundu laboraletara sartzeko behar duzu mai pulita eta oso ongi hitz egin behar duzu. Zeratek ez da bakarrik komunikazio bidea erraza da, baina oso zer azterketa bat egiteko edo lan postu bat lortzeko behar duzu mai ez da polita, zuzena. Orain esaten dutena C bat hori? Bai, C bat lortzeko. Ni daukat B2, baina behar dut C bat, batez ere hasi naiz ikaskuntzan lanean, eta hemen bizi gara Naparron, euskara oso garrantzitsua da, eta eskatzen dute C bateko ikastetxeetan eskatzen dizuete. Naiz eta frantsesa edo ezein hizkuntza emateko behar duzu C bat eduki. Eta hor zaude orain. Hori lortu nahian, bidean. Bizka bat alferra naiz. Bai, ez, badakit ez. Zuk ikasketak badituzu ere bai, bat baino gehiago, ezta? Bai. Alferra ez zara. Bueno, hausak kostatzen zait. Bai, denok, zuk esan duzu, bizitzan dena kostatzen du. Bai, bai. Lakuntzan gaude, nik herria ezagutzen dut, baina ezagutu nahi dut pixka bat gehiago zure emaztea. Bale. Hau sartuko da? Kamara aurrean gurekin... Ni gustu dut baiz. Bai, ez da kalotxarik. Ez. Joanen gara beraren gana? Bale, baz. Venga, bazet. Badakit nor naizen eta ez nazala begiratu oker. Badakit nor zaren eta ez nazazu begiratu oker. Baditut eundaka izen nerekin eramateko prest. Baditut hainbat idei, baina bidez idorrik ez, Junez, denei egiten dizuedan galdera. Euskaraz daukazun hitz gogokorik edo gogokoena, edo esamolderen bat, edo esaldiren bat? Edo zein hitza? Bai, edo zein. Gogokoena duzuna, edo gehien erabiltzen duzuna, edo zer dakit? Arabetik datorrenak. Zeintzu? Gauza hitz asko daude. Albaitaritza, alboazilla, almohada, algandora, eta horiek dira asko gustatzen zaidana. Baina badago bat, birizi bat edo bitxikiria bat, auskalo. Eta zergatik da bitxikeria? Ez junta jakin biti errepikatzen da, biti errepikatzen da, eta auskalo, eta... Zuk erabiltzen duzu auskalo? Bai, tare? askotan. Auskalo, bueno, zeinekin geldituko gara, auskalo hitzarekin orduan? Gelditu gara auskalo. Venga, auskalorekin. Vale. Auskalo, egintzatu auskalo orain.
badut ere beste galdera bat. Guazen. Zu marokiarra, aipatu dugu, baina ere esan dezakegu familia euskaldun batean zaudela. Hemen marokiar asko dago ere bai, bizi da, Lakuntzan, familia asko dago, baina ez daukate zure egoera berdina. Zoritxarrez. Baina, beraien seme-alaba guztiak euskaraz ezten ari dira. Lakuntzak D ereduko eskola du. Hemengo Lakuntzako eskoletan, D eridunak erron normala. Danak euskaraz aritzen dira. Horrak bai euskaraz. Zuk badakizu haur hauen gurasoek, familiek, ze jarrera daukaten euskararekiko? Nik izango nuke jarrera ez da negatiboa, baino pasiboa. Pasiboa dela. Pasiboa, gauza ez ezaguna. Ja. Beraiek normalien etortzen dira Espainiara. Ja. Estatu espainolara. Orduan bere lehengo helburua da gaztelania ikasi. Eta gehienak ez daukade bai formakuntzaren bai desente bat. Orduan etortzen dira, hasten dira gaztelania ikasten eta ere bere helburua handiena. Ja. Egia da, askok zailtasunak dituztela baita gaztelaniaz, komunikatzeko. Eta ez dakite, askotan ez dakite jarraituko direla hemen bizi, edo agartuko direla berriz Murzian, edo Valentzian, edo ez dakite Euskalo. Bere helburua da bizitza erabastea, ez da bizi. Bizi modu bat da topatu lana eta azken finean, baina hala eta guztiz ere, beti prest daude entzuten da eitz batzuk, agur, kaixo... Bai, hori egia da, Karo, hizkuntza, euskara kaso honetan, ez dago beraien, lehentasun zerrenda horietan, ez dago. Ez dago, hori da egia. Baina beraien jarrera bai, esan dezakegu gutxinez. Ez daukate besterik, zeratik bere seme-alabak ari dira ikasten euskara, orduan nahi baldi badute bere gainean egon hezkuntza aldetik, formakuntza aldetik, jakin behar dute pixka bat. Bai, zerbait basikoa. Eta zuk badakizu jende honi bai udaletxetik, edo bai gizarte zerbitzuetatik, edo mankomunitatetik, laguntzen zaien, esanez, hemen beste hizkuntza bat ere hitz egiten da, ez da bakarrik gaztelania, zuen seme-alabak euskaraz ezten ari dira, orduan zuek ere, gerturatu zaitezte pixka bat gehiago. Horrelakorik badago? Badakit Lakuntzako udalatik eskaintza bat egin zuen, ez da bakarrik bereintzako, baina nahi duentzako. Orokorra, ezta? Eta mankomunitatetik ere badago aukera ere, euskara pixka bat ezagutzeko eta hitz batzuk jaketeko eta hori, baina zaila da lortzea talde bat. Bai. Antolakuntza bat lortzeko, taldeak egiteko, ordutegia kuadratzeko eta oso zaila da. Eta horri buruz ari garela, zuk esan duzu euskara ikasteko aukerak ematen dituela, orokorra direla, hemen badago, hemen bizi den jende asko eta oraindik euskaldundu ez dena, euskaraz ez dakiena, zer esan ez zenioke jende horri, Junez? Animatzeko, zergatik ez da gauza aberatza da. Hizkuntza bat gehiago ikastea, punto gehiago erabiziko dituzte. Eta ez dago errazurik, badakigu ez dago erraza, beste gauzak bezala, baina ez da imposiblea. Ez da imposiblea, posiblea da, ez da? Posiblea da. Animatu zaitezte eta hasi ikasten. Hori da, gainera euskarak ate gehiago zabaltzen ditu, ez? Beste agur, beste hizkuntza bat gehiago jakitearekin batera, beste kultura bat ezagutzen da. Bai. Pentsa nire kasua, adibidez, euskara ikasi eta zenbat gauza erabazi.
ikasi eta irabazi. Ikasi eta irabazi. Beira, mezu polita. Bai. Euskara ikasi eta irabazi. Irabazi, Bueno, datorren egunean berriro ere zurekin elkartuko naiz, Oso ongi. eta zure emaztea ezagutu behar dut. Bai, Bai. Bale, ikusi Vale. dugu. Bale, oso ongi. Eskerrik asko, Bai, Junez. zuri. Bide bakarretik biek ezin dugulako gurutzatu eta bizkarra eman honezkero. Bide bakarretik biek ezin dugulako gurutzatu eta bizkarra eman honezkero. Novedad. Gaur egun, esatekotan nor den lakuntzarragoa, bera da lakuntzarragoa. Eski bai, ez? Berak beti aipatzen du, nola joango gara gu hemengoa gara eta ez da. Claro. Berak Kit nor naizen eta gure etxean hiru hizkuntzak batera egiten ziren. Bai. Gogoratzen dut oraindik Jokin orain 18 urte ditu da Semea. egun hartan Bai. tronan zegoen. Tronan pure bat jaten. Eta hau sartu zen lanetik etxera eta esan zion umeai arabieraz. Kontuz, ez, egin putz, bero dago, egin putz. Eta nire ama albotik, si no está caliente. Ez da nire, Nik arabierra ez da amaren arreba nire ama gutxienez ja... Ulertzen zuen, ez da, Bai. ja. Ez nazazu begiratuak Bai, euskarak, zer eman dizu, hizkuntzak. Pues konfiantza, trebetasuna, abertasuna, Mundu berri bat ere zabaldu dizu? Mundu oso ezaguna, mundu ez ezaguna irekita ezagutu, jende berria, desberdina, beste kultura eman musika, berren lehengo kanta nire emazteanek bidalita, zen bere lertxon di. Ara, etxoi, maite mendut, orain jarri zaigula pixka bat, hola, bale. Eta zirin zen kaset bat zen. Ara! Eta nik ez nikien ezer ez, beti Ara! penetan. Berak ez du izan, baina onarpena. Hemengo jendeak ikusten duenean, berak egindako aurrera pauso hori hartzen du beste modu batetara. Nik uste dut onarpena dela erabatekoa. honezkero bide bakarretik biek ezin dugulako gurutzatu eta bizkarra eman